Eta, bueno, ba, lehenik eta behin eskerrak gonbidapenagatik eta, bueno, ba, saiatuko naiz alden ginean, bueno, ba, interesgarri egiten, bai? Suposatzen dut jakin badakizuela, ba, bueno, batez ere gaina aldean e-mailan lana jasoko zenukete, suposatzen dut, kaso nituen behintzat. Eta hori izan zen, ba, besteak beste gaizki interpretatu zelako erreglamendu berria, bai? Datuak babesteko erreglamendu orokor europarrari buruz ari naiz, eta, bueno, ba, besteak beste gero ikusiko dugu nola zilegitasun bidez ba, bueno, jaso behar den onespena datuak kudeatzerakoan, bai? Batez ere, erakundeen aldetik. Eta hor, gaizki interpretatu egin zen, ba, batez ere kontratu bat daukagunean ja martxan adibidez bezero batekin ez delako behar berriz ere onespena jasotzea eta horregatik jaso genituen eta pairatu genituen email hoiek esanez ba mundua bukatuko zela ez bazenuen baiezkoa ematen jasotako email horri, ez? Hori esan bezala ba bueno, izan zen interpretazio txar bat, bai? Baina bueno, erreglamendua zertan ezberdintzen da geneukan arauditik? Bueno, ba, lehenik eta behin erreglamendua indarrean sartu baino lehenago, nolabait zuzen arau bat geneukan indarrean, 1985. urtekoa, eta hortikan gero estatuan garatua zegoen 1989. urteko lege organikoa, bai, LOPD edo datuak besteko lege organikoa. Gaur egun erreglamendua egin duena izan da, zuzen arau hori 1985. indarri gabe utzi, eta erreglamendua ere esan beharra dago, ezberdin duta, zuzen arauaz, da Europar Batasuneko estatu guztietan aplikagarria dela. Hau da, arau orokor bat daukagula estatu Europar guztietan, bai? Osa, hogeita beratzi estatuetan. Barne sartzen dut ere Erresuma Batua, bai? Naiz eta Brexitarekin egon, momentuz aplikagarria da han ere. Erreglamendua berez aldaketa sakonak ekarri ditu. Batez ere, ba nola baite, lehen aipatu dira, ba Snowden auzia eta beste batzuk, eta horren ildotik, ba bueno, gertatu diren gauzak direla eta, ba, eskubide berri batzuk jaso dira barkatu erreglamenduan, esate baterako ahazteko eskubidea, eta bar. Baina erreglamendua aplikagarria da modu zuzenean Europar Batasuneko estatu guztietan, baina geografikoki non aplikatu dezakegu. Bueno, aplikatu dezakegu Europar Batasuneko estatu guztietan esan bezala, baina baita ere hiritar europarrak dauden heinean munduan sakabanatuta ere aplikagarri izan daitekela eztabaidatzen gabiltza. Hau diot, zeren sententziak egon dira alde batera eta bestera. Berez, Europar Batasuneko lurralde horretan kokatuko genuke. Beste nola daiteko, beste printzipio orokor bat esartzen du erreglamendua. Eta da, nola baite, accountability printzipioa edo nolabait proaktibitate printzipioa. Eta hortan kokatzen dugu baita ere, diseinutik abiatu behar dugula, ba, adibidez, txopik esan duen moduan, ba, garatzen dutenean kodea modu librean ere, ba, sortzen duten erraminta berri horrek, kudeatzen baditu edo baditu nolabait datu pertsonalak, ba, pribatutasuna kontutan hartu beharko dugu. Eta hortarako, ikusi beharko dugu, esate baterako, mugikorretako aplikazioak, ba, ze datu erabiltzen dituen. Eta, ba, adibidez, linterna erabiltzeko, pues, esartzea, ba, kontaktuen zerrendan, ez? Zen, linterna aplikazio bat instalatzeko edo erabiltzeko ez da beharrezkoa, ba, adibidez, esate baterako, ba, bueno, gure agendan sartzea, ez? Hor dagokio, ba, garatzailei diseinutik abiatutako datu pertsonalen proiektua aurrera eramatea, bai? Figurak berez gutxi gora bera aurreko legediarekin zeuden antzekoak dira, alegia. Tratamendu
eragileari buruzari garenean edo kargudunari buruzari garenean da hornitzaile bat datu pertsonalak kudeatzen dituenak edo sartzeko aukera duena gure sistemetan, bai? Alegia, nik enpresa bat naiz eta kontratatzen dut informatika enpresa bat, ba, behar dudalako zerbitzu hori izan. Berari ematen diot aukera sartzeko nire fitxategietan, nire informazioan, fitxategiak esaten dudanean ere erreglamendua galdatu du, sakonki, zeren orain tratamenduak dira garrantzitsuak eta ez fitxategiak berez lehen zeuden moduan, eta beraiekin kontratu bat sinatu beharko dut. Kontratu horretan, besteak beste, ba, bueno, ezartzen dira, zintzuk diren baldintzak, kudeatzeko batu pertsonalak eta abar. Berez, hau mantentzen da modu berean, esan nahi dut lehen nere bazegoen zerbait oso antzekoa, baina bueno, egia da esartzen direla, eta batez ere, segun eta ze datu pertsonal mota kudeatzen dituen, daudelako datu bereziak, esate baterako, ba, lehen hiru mailetan genituen sailkatuta segurtasun aldetik, basuak, ertainak eta altuak, orain bereziak esaten diegu altuak zirenei zirela, ba, adibidez, sinesmen erlijiosoak, politika datuak, osasun datuak, gehitzen dira baita ere biometrikoak eta genetikoak. Hoietan, ezarri beharko ditugu, ba, bueno, nolabait, arrisku analisiak egin beharko ditugu, arrisku analisiak labur bilduz izango lirateke, ba, batetik bostera neurtzea, zer nolatako bueno, erantzunkizuna egon daiteken, ondorio egon daiteken datuak kudeatzerakoan, eta agertzen diren edo ematen diren emaitzen arabera segurtasun neurri eta beste neurri mota batzuk esartzea hori bueno, ekiditzeko. Hori nolabait, bueno, aurrera egin da horrekin pixkat pentsatuz nolabait proaktibitate printzipio horri helduz aldaketak eman behar direla modu bizi batean, bai? Hau da, ez da sistema bat totxo bat lehen bezala edo lehen toki askotan egiten zen moduan, baizik eta hau bizia dagoen sistema bat delakoan. Egin beharko da horrela. Eta gero baita ere esartzen da, ba, segurtasun austuren komunikazioak kasu hauetan, gehi big data edo informazioa datu pertsonalak batez ere kudeatzen direnean modu masibo batean. Orduan ere, beharko dugu arrisku analisiak egin, eta beharko dugu baita ere, kasuan kasu, ematen behar da, segurtasun austuren komunikazioa 72 orduetan. Hau da, nik ezagutzen dut segurtasun austura, eta 72 ordu ditut, datuak babesteko, Espainiara agentziara komunikatzeko enpresa edo arlo pribatuko entitatea banaiz, edo bestela arlo publikokoa baldin banaiz, orduan datuak babesteko euskal bulegoari, bai? Ta 72 ordu horiek ditut komunikatzeko segurtasun austura. Segurtasun austura zer da? Bueno, hor ere, ba, ez da bai da badago, baina gutxi grabera definituta dago. Ta adibidez hor, ba, nik jarri nezake adibide gisa, ba, Cifuentes auziaren gertatu zena, kremekin, Eroski eta Cifuentesen arteko bueno, ba, nola baiteko gertakizun hori, ez? Zergatik, bueno, ba, nola bait, bideozaintza bat bazegoen hor, hor arduradun nagusia Eroski zen momentu horretan, eta tratamendu karguduna edo eragilea izango zen enpresa, segurtasun enpresa. Segurtasun enpresa horrekin kontratu bat sinatuta eukiko zuen Eroski, non esaten zizkion zeintzuk ziren bete beharrak, bai? Kasu horretan aurreko bueno, legeari men egiten dio, bai? Ez erreglamenduari, baina bueno, adibide gisa balio dugu. Eta hor segurtasun austura emanda, hortaz komunikatu behar diogu datuak babesteko Espainiar agentziari kasu honetan, eta baita ere larriki nolabait ikusten denean modu batean edo interesdunaren ohorea edo intimitatea kaltetuta ere, orduan ere interesdunari, kasu honetan Cifuentesi. Ba, claro, ja,
ezaguna zen, ez? Da pizkat beraia bazekien ikusi zuen telebistan. Baina hola egin beharko lukete aurrera gaur egun. Zifratua ere maila honetan aplikatuko genuke, hau da big data edo datu masiboak erabiltzen ditugunean, datu sensiblei buruz edo bereziei buruz ari garenean, orduan ere zifratua aplikatuko dugu. Baina hau segurtasun aldetik zehaztapen oso gutxi daude. Zen azkenean, nolabait Europar ikuspegi bat dauka erreglamendu honek eta gainetik begiratzen du. Ez da tasatzen egoera bakoitza datu pertsonal zehatzekin, baizik eta nahiko orokorra da. Salbu aipatutakoa, ez? Horretan bai esartzen ditu segurtasun neurri batzuk, ebaluazio arriskuak egin behar direla eta barrekoa. Baina bestela ez ditu nolabait gehiegi zehazten. Hemen hau da garrantzitsuena erreglamenduarekiko nire ustez eta da jakitea nola erabili ditzazkegun datu pertsonalak. Hau da, noiz erabili ditzazkegun zilegitasunez, hau da, juridikoki modu egoki batean datu pertsonalak. Hortarako, zilegitasun tituluetara jo behar dugu. Eta hor baditugu, interesdunaren onespena, noski, izango litzateke argita garbi lehendabizikoa eta garrantzitsuena, tratamendua beharrezkoa denean eta interesduna kontratu baten bitartez edo aurrera egiten denean, eta behartuta dagoenean hori horrela egitera, tratamendua beharrezkoa denean tratamendu arduradunak obligazio legal bat betetzeko, hau da beste araudi batek horrela agintzen duelako, eta tratamendua beharrezkoa denean interesdunaren interesak babesteko. Hau ez da bai dagarria, baina ere izango litzateke beste bat. Botere publikoen eta interes publikoa babesteko, eta hirugarren baten edo tratamendu arduradunaren zilegizko bidearen ildotik jarraitu. Hau da, aipatutakoa gure informatika enpresarekin, aholkularitza enpresarekin, edo daukagun zerbitzu hori nolai kanporatuta, ez dugulako guregan hartu nahi, eta izin dugulako, hortarako kontratu baten bitartez egingo genuke aurrera. Tratamendu arduradunak, eta hau da aldaketa sakon bat, aurreko legediarekin alderatzen badugu, eta da, tratamendu arduradun naizen enean, onespena, jasotako onespen hori, demostratu beharko dut. Eta esaten du, unikiboko, esaten du gazteleraz, hau da, demostratu beharko dut, onespena jaso dudala. Eta zehazki, aipatzen du, besteak beste, webguneetan edo aplikazioetan, laukitxoa, non klik egiten dugun eta onartzen ditugun baldintza orokorrak eta pribatutasun politikak. Pribatutasun politikak aldatu egin dira ere bai, eta gomendatzen da, eta mabigarren kotxi derandoan horrela jasotzen baita, hizkuntza normalago batean, ulergarria izan behar dela, eta bar, interesdunak onespena materakoan ondo ulertzeko zer ari den onesten. Hortarako, datuak babesteko agentzia ezberdinak esan dute zeintzuk diren irizpideak, eta bi geruzetan egiteko gomendapena eman dute. Esan beharra dago ere, lege dira bueltatuz, lege organikoa, zegoen aindarrean, 1989 urtetik zegoen aindarrean, hori bertan bera utziko dela laister daukagulako maiganean berria. Onartua izan zen ostegunean parlamentuan eta orain senatuan onartuko dutena. Ziurrenik azaroan bertan bukaeran indarrean sartuko da LOPD edo datuak babesteko lege organiko berria, gehi hor sartu dute ere oso gai interesgarria, baina bueno, ez dit ematen denbora hau ere jorratzeko, baina da eskubide digitalen garantien legea, zeren lege berean sartzen da. Hau da, WhatsApp edo e-maila ez erantzuteko eskubidea, deskonexioa eukitzeko eskubidea. Hau da, onartzen ari direna orain hain zuzen ere.
Aipatuko ditut LOPD edo datuak babesteko lege organiko honek berria daukan bueno, matizazioak. Zeren esan dut, erreglamendua aplikagarria da zuzenean estatu Europar estatuetan, Europar batasuneko estatuetan, hobeto esan da, baina esan beharra dago ere estatuek hainbat arlotan garatu dezaketela bere barne lege baten bitartez erreglamenduak esartzen dituen gauza batzu. Besteak beste, ba, adingabeen datuak kudeatzerakoan noiz daukaten enola baiteko jarduteko gaitasuna datuak bere datu pertsonalen aurrean, ba, erreglamendua jasotzen du estatuek garatu alko dutela 13 edo 16 urte bitarteko adin zea hortan, ez? Zenbaki horretan, ez? Hau da, orain daukaguna da, Grezian onartu duela barne lege baten bitartez, ba, 15 urtekin nerabe batek onespena eman dezakela sare sozialetan, eta Espainian daukagun legearekin onartu dena parlamentuan aurreko astean eta senatuan dagoena orain, 14 urte jarriko dira. Bai? Nahiz eta erreglamenduak ba, 16, 13 eta 16 bitarteko adinean kokatu. Hau esaten dutzen, ez da soilik erreglamendua, baizik eta ere lege organikoa, datuak besteko lege organiko berria ere kontutan hartu beharko ditugu biak, eta ez bakarrik erreglamendua. Nahiz eta erreglamendua noski garrantzitsuena izan gaur egun. Beste gauza bat da, onespenarekin lotuta, nolabait emateko lehen balio zuen tazitoa izatea. Ni bidaltzen nuen imei bat, esan ez, 30 egunetan ez badia zu erantzuten, ontzat hartuko dut. Onespena eman didazu. Hori jaz du balio. Orain, izan behar da, aktiboa. Bai? Hau da, eman behar didazu, baietz. Horregatik, eta horretorri zen lurrikara, horregatik hasi ziren denak bilatzen bidaltzen imeiak. Onespena jasotzeko. Eske berriz jaso behar dut zeren. Baina badaukazu kontratu bat. Gogoan izan, hemen jartzen duela, ez? Kontratu bat egonez gero, edo kontratu batean agintzen bada, harremana mantentzeko behar badut zuri idatzi, ez dut behar berriz onespena jaso. Eta hori da egintzen agaizi, ekainan. Bueno, ekainan. Esaten dute ekainan, zen maiatzean 25an sartu zen, eta maiatza eta ekaina bitartean egon ziren, ba, bueno, e-mail landan horiek, ez? Bueno, ba, datuak babesteko Espainiar Agentziak, esan zuen argita garbi, hori ehuneko 80-an gaizki egin zela. Bai? Gaizki interpretatu zen, jendea, batez ere, ni hor geratzen ez, jendeak edo enpresetan, ez dakit aholkulari txarrak zituzten, edo beldurragatik, baina hor egin zuten, gaztelaz ezten dugun, el por si acaso. Baina gaizki egin zen, zen ezen beharrezkoa. Eta zen guzti, bueno, jon, eta zea sola du, segiten duzu, eta listo. Ja, baina esket, bagokazu aukera, bezero potentziala galtzeko, zeneukan bezeroa, hobeto esan da, galtzeko, edo zeneukan interes duen hori, non bazeneukan onespena ja jasota kontratu batean, harreman kontraktuala zeneukala berarekin, zeneukalako berarekin, igual, astoratzen da, eta esaten dizu, ba, aldatuko duela, ornitzailez. Eta batzuk eman dira, zen bat batean, ai, ba, baina ni, ba, neukan hauekin ez dakit zer, ah, pues, ala, fuera. Eta hori izan da, ba, gaizki ulertzeagatik araudia, ez? Orduan, horregatik esaten dut, ba, nola baite, bueno, ba, horregon zela pixkat lurrikara, ez? Gero baita ere, kontutan hartu behar dugu, nola baite, ba, bueno, tratamendua edo obligazio legala aurrera eramateko, baditugula, esan bezala, interes legitimoaren garrantzia. Noski, interes legitimoa izan daiteke aipatutakoa, kontratu batean lotzen dena eta bar, onespena zuzenean jasotakoa, edo baita ere izan leike ba, interes publikoa hor dagoelako. Ez. Interes publikoa dagoenean, ba, hor ere interpretatu egin behar da, zer den interes publikoa, eta horren arabera, ba, onespena nolabait ez da beharko modu espresu batean edo modu zehatz batean. Legediak ere ez du esaten, salbu, kasu berezietarako, aipatutako kasu berezietan, datu pertsonal berezioietan, edo aktibitate berezioietan, big data eta bar.
baina batez ere berezietan, aipatutako berezietan pentsatuz, ba, hori, sensibleagoak diren datu horietan, gehi sartu direnak, ez, biologikoak eta genetikoetan, horietan idatziz jaso beharko ditugu, edo espresuak izan beharko dira. Noski hor, teknologia aldetik ere egin daiteke gauza bat onespena guztiz baliagarria dena eta digitala izatea. Dena ez da izan behar paperez eta idatzi, esan nahi dute, ziurtagi elektronikoa erabili ditzazkigu eta bar, bai. Bueno, hemen dituzue zintzuk diren datu bereziak, besterik gabe. Por cierto, lizentziei buruz hitz egin duzu ere bai, hor oso, asko interesatzen zaidan gauza bada ere, jabetza intelektuala eta lizentziak eta bar, eta gure kooperatiban, Biantik kooperatiban, ba, normalean egiten ditugun edo prestatzen ditugun hitzaldi guztietan, bueno, ba, Creative Commons 4.0 lizentzia azpian jasotzen dugu, hemen daukazuen adibidez, ba, aurkezpen hau, eta horrek esan nahi dugu, ba, erabili dezakezuela nahi duzuen moduan, partekatu eta bar, salbu diru irabazi asmoanik. Bai? Bueno, hemen dituzue ideologia, afiliazio sindikala, religioa, sinesmenak, arraza eta etniko jatorrizko datuak, osasuna, bizitza sexuala, datu genetikoak, datu biometrikoak eta sexu orientazioak, hauek izango lirateke datu bereziak. Bai? Hauek dira, hain zuzen ere, nolabait, bueno, ba, egiten dutena, zifratua, implantatu behar izatea, arrisku analisi sistema bat garatua eukitzea, eta abar, bai? Eta noski, kasu hauetan ere, eukibarko dugu figura berri bat, orain aipatuko dudana, datuak babesteko ordezkaria, ingelesez Data Protection Officer, eta figura horren nolabait, bueno, ba, lana izango da besteak beste, ba, datuak babesteko agentziekin harremanetan jartzea, adibidez segurtasun austura ematen denean, bera izango da nolabait ba, erantzunkizuna eukiko duena komunikazio hori egiteko, baita ere entitatearen ordezkapena egiteko edo nolabait ba, kexaren bat dagoenean edo eskubideren bat gauzatzen denean, ba, hor ere sartuko da jokoan datuak babesteko ordezkari hau, eta baita ere barnera begira ba, udaletan, esate baterako administrazio publikoetan derrigorrezkoa izango da figura hau eukitzea eta besteak beste datuako besteko ordezkaria daukan nolabaiteko erronka eta betekizuna izango da ere formazioa ematea langilegoan. Formatuko ditu esan ezaizu adibidez, jadiko dizu eta adibide batzuk. Udal bat naiz, ez dakit hemen administrazio publiko langile, bai? Vale, pa, perfecto. Udal batean lan egiten dut, edo administrazioan lan egiten dut, deitzen didate, eta, bueno, ba, bada hiritar bat, galdezka, beste hiritar bati buruzko datuak, bueno, askatuz. Eman diezaioket, zerbitzu publikoa naizelako, open data, ez? Open data. Edo ez? Ba, ez. Ezin ditut eman datu horiek. Eta batzuk, beti nik esaten dute, normalean intentzio onarekin esaten dute baietz. Haba, nik baietz izango nuke, zerbitzu publikoa naiz, emango diot eskatzen didana hiritarrari. Ja, baina muga daukazu, datu pertsonalak berez, datu fundament, oza, eskubide fundamentala da, konstituzioan jasotakoa, eta berez limiteak esartzen ditu. Eta besteak beste, horrez daukazu, legitimaziorik, modu zilegi batean datuak emateko hirugarren horri. Ja, baina ezagutzen dut. Hemen hau herri txikia da, ba, badakigu, ja, baina niri galdetzen badiazu, nik esan dut, ezin duzu hori egin, edo ez duz, ez zenuke hori egin behar. Aste gauza bada, zuk egitea, edo ez. Baina ja, zure erantzunkizuna izango da. Bai? Eta noski udalaren ere, bai. Udalaren ere, bai, zen udala izango da, erantzule, lehendabiziko erantzulea, bai? Gero, langileari dagokionez, ba, ere bai egongo dira erantzunkizun batzuk, baina berez izango dira ba, udalaren arazoak, bai? Orduan, hortarako, datuak babesteko
ordezkaria egongo da nolabait udaletan, besteak beste, ba, txapa sartzeko, nik adibidez ba naiz, datuago besteko ordezkaria udal batzuetan, eta orduan joaten naiz, eta formazioa ematen diet. Ba, besteak beste horrelako kasuak mai gainean jarriz, bai? Esan ez, hau egin dezakezu, eta beste hau ez. Eta hirugarren baten datua jaso dezake eta adibidez, hau da beste bat gertatzen dena asko udaletan. Eman diezaioket, balio du nerabe baten onespena, ez? Esan dugu 14 urtetan finkatuko dela lege berriarekin, bai? Naiz eta erreglamenduak 16 urte nolabait erreglamenduak 16 urte sartzen ditu, baina ematen die estatuei aukera hortikan jisteko 13 urte arte, bai? Baina berez, ez baduzu araudi, barne araudirik, ez badau estatu batean, ez bada garatzen deus, 16 izango lirateke toki horietan, bai? Baina, bueno, hemen 14 izango dira, ia ziur. Orduan, etortzen zait, udalera, aita bat, inskribatu nahi duela udalekuetan, eta ez dakizzer, bere alaba. Eta alabak 13 urte ditu. Orduan, behar dugu, tutore legalaren edo gurasoen baimena. Nahikoa izango litzateke aitaren baimenarekin edo beharko dugu ere amarena edo beste aitarena edo osea beste gurasoarena. Zer uste duzue? Baietz, zenbat? Ba bai, behar dira biak, bai? Orduan, haue dira kasuistikak. Eta ja komplikatu egiten du, zenka, ja behar duzu bi onespenak joan, han ordezkatu behar duzu, klaro, bestea bere datua emateko nola, zu, udal bezala, nola bermatzen duzu jaso duen onespena beste gurasoaren gandik benetan zilegitasuna dela. Osa, eman diola, bai, beharko zenuke, nanaren fotokopia, osa, komplikatu egiten da, bai? Eta da, pentsatu dezakezu, datontakeri bat, bakarri nahi dut, apuntatu udalekuetan. Ba, hau da ikusteko nola hau komplikatzen den, ez? Tanekin ja bukatuko dut, bai? Bukatzen dut. Bueno, nola bait, eskubidei buruz, ez dut gehiegi ere hitz egin, lau ziren lehen, ba, nola bait, sartzeko edo atxikitzeko eskubidea, eserestatzeko eskubidea, aurka egiteko eskubidea, eta baita ere esabatzeko eskubidea. Lau hauek mantentzen dira gutxi gora bera, gehitzen da ahazteko eskubidea, Mario Kostejarekin gertatu zena Googleen abutzian izan den eskubide bat da, berez Mario Kosteja zen pertsona bat, bueno, La Vanguardia egunkarian argitaratu zuten diru zor bat zeukala duela 20 urte eta piko, eta ba, tipoak ba, naskatuta zegoen zen beti sartzen zuenean bere izana Googleen agertzen zen diru zor hori, eta ja dirua, osea diru zor hori ja aspaldian ordaindua zeukan, eta bar. Azkenean epaitegietatik pasa, eta azkenean bukatu zuen epaitegi, Europar Batasuneko epaitegian. Eta han Googleen kontra egin zuen, eta azkenean arrazoia eman zioten. Eta eskubide hau sententzia horretan jaso zen. Ondoren, erreglamendua garatu zen 2016 urtean, eta barneratu zuen eskubidea. Eta zer esan nahi du eskubide, edo zertan datza eskubide hau? Ba, daukagula eskubidea, desindexatzeko eskubidea daukagula. Alegia, Googleek egiten duena da indexatu informazioa, eta batez ere, segun eta zenbat oi hartzuna daukan, ba, gorago agertzen zara bilategian. Orduan, egin dutena da eskubide hau euki, batzu esateko informazioa ez da ezabatuko, La Vanguardiaren historikoan dago oraindik ere sartzen bazarete begiratzera, baina ja ez dute indexatuko. Ta eskubide hori adibidez, ba eskubide berria da. Beste bada datuen mugapena, nola kudeatzen diren mugapena edo beste bat izango litzateke ere portabilitatea, ero erabilgarritasuna. Hau da, nik eraman dezaket datu pertsonal batzuk beste operadore batetik bestera eskatzen diet eta zuzenean interesdunaren eskaera bete behar dute, horretarako hilabete bat daukate eta eraman ditzazket datu pertsonal guzti horiek, bai? Zuzenean, akzio bakar batean, eta ez dut behar besterik.
Eta hauek dira nolabait labur bilduz eskubide berriak. Osea, lehen genituen lau eta orain zazpi dira. Bai? Bon, DPO-a aipatu dut, eta hau ja bai ziza. DPO-a izendatzeko preseptuak garatuko dira lege organiko berri honetan, informazioa geruzetan jaso da, aipatu dudan egin zutena hiru datuak babesteko hiru agentziak, espainola, kataluniako barkatu, eta euskalduna, bueno, ba hori ja bermatuta dago edo jasota dago beto esan da, datuak babesteko lege organiko berrian, eta bi geruzetan egin beharko da. Bi geruzak ez dakite azaldu dudan, zen oso azkar jun naiz, ba, izango da titularraren izena jarri behar da, zertarako erabiltzerien datuak, eta zein den zilegitasun titulua. Hau da, ba, adibidez, webgune batean normalena da jartzea interesdunaren onespena. Bai? Hau, webgunetan eta baita ere paperezko euskarrietan jarri beharko dugu. Tablatxo batean jarrita, adibidez, lau puntu dira, oso errazak, non gauzatu eskubideak ere hor jarri, eta hori bai ez digu nagirik emango irakurtzeko. Bai? Hori horretarako da. Zen pribatutasun politikak mantenduko dira ere, txapa esan nahi dut, ez duguna irakurtzen. Bueno, ba, hori mantentzen da, baina ere baukagu laukitxoan laburbilduta hori. Adin txikikoak amalagurt esan bezala, eta deskonexio digitala gauzatzeko eskubide hauek ere jasotzen dira lege berri honetan. Eta, listo. Bueno, hemen utzi ditut esteka batzuk interesgarriak, legedia eta bar, eta baita ere ba, bueno, beste informazio iturri batzuk.